Aurreko astean, jakingo duzuen moduan, Bilboko udalean ordezkaritza duten sindikatu guztiek udal talde politikoengana jo zuten. Beraien testuan esaten zuten moduan, udal autonomia babesteko egokiak diren erabakiak hartu eta kanpotik etortzen diren erasoetatik defendatzeko. Hori zen eskatzen zutena. Hain zuzen udalbatzari dagozkionak. Eta baita ere, beharrezkoak diren neurriak hartu langileen kontratazioan, erretribuzio, baimen lizentziak eta udal kompetentzian eskua sartzea suposatu dezaken edozein neurri neutralizatzeko. Guk uste dugu sindikatuak kualifikatutako eragileak diren enean, murrizketa hauen eraginez, neurri murriztaile hauek nahi eta nahi ez Bilboko herritarrei eskaintzen zaien zerbitzuen kalitatean kalte egingo diotela baieztatzen dute. Eta dei honek bereziki kezkatzen gaitu. Eta korporazioari ausarketarako beta eman beharko liguke. Hau gertatzea ekiditzeko. Zentzu honetan, jadanik esan dezakegu, 122 lanpostu direla azkeneko bi urte hauetan udal honek bete ez dituenak. Horietatik, 29 hain zuzen amortizazioak izan dira. Eta, esan behar dugu, langileei esker, langileak izan direla, bai funtzionarioak edota kontratatutakoak, orain arte behintzat, udalaren zerbitzuen kalitatean, kalitate hau mantentzea lortu dutenak murrizketa hauek egon badira ere. Baina, hau ez da jarraitu beharreko bidea. Murrizketa politikekin amaitu behar da behin betikoz. Bildu udal taldea egoera honekin kontziente izanik, aspalditik, abuztuko udal batzan beste taldei PP-ko gobernuak dagoeneko hartu dituen eta hartuko dituen neurri politiko antisozial hauei modu bateratuan aurre egiteko deia egin genien. Bai plan instituzionalean, politikoan eta sozialean ere. Guztia, helburu argi batekin. Pertsonak, beraien beharrak eta sektore publikoaren defentsa lehenestea. Bilduk, zentzu honetan, ontzat hartzen du sindikatuek egin diguten interpelazioa. Eta bereziki, giza baliabideen saiari egindakoa. Udal autonomia defenda dezan. PP-ren gobernu neoliberalaren eskuetatik datozen murrizketen aurka jarrera argia adierazi dezan. Eta sindikatuekin batera bilatu ditzan langileen lan eskubideak, zehazki beraiek esate duten moduan horren beste lortzea kostatu zaigun eskubide horiek defendatuko dituzten tresnak sortzeko. Azkenean, langileek esaten bai dute, hauek ez direla izan krisi hau sortu dutenak eta horregaitik ez dutela ordaindu behar. Beste instituzio batzuetan dagoeneko tresna horiek baliatu dira eta uste dugu Bilboko udaletxean ere berdina egin beharko litzatekeela. Norabide honetan aurkeztu du Bilduk datorren azaroan eztabaidatuko den mozioa udalbatzan. Gure egiten ditugu sindikatuen eskariak eta udal autonomia aldarrikatzen dugu. Udal eremukoak historikoki izan ziren eta diren eskumenak defendatzea eta murrizketa politika honi freno jartzea eskatzen dugu. Eta ondorioz sindikatuek salatutako neurriak ez aplikatzea. Eztabaidatu dezagun guztion artean nola aurregin politika antisozial hauei. Nola batu instituzioen, alderdien, sindikatuen eta eragile sozialen artean eta guztiok bat eginez alderdi popularraren politika antisozial honi euste horma bat jartzeko. Guk uste dugu sintzoki baldintza sozialak egon badaudela eta politikoak ere. Beraz, soilik borondate politikoa da hemen beharrezkoa dena. Bilduk badu borondate politiko hori. Eta dei egiten diegu gobernu batzordeari norabide honetan aurrera pausuak eman ditzan.